Egunon eta ongi etorri Urubia podcastera, aktualitatea labur bildu eta azaltzen duen podcast honetara. Ni Leire nauzue eta egun azterketak euskaraz buruz arituko natzaizue, Ipar Euskalegian azterketak euskaraz pasatzearen aldeko mugimendua. Gaien sartu baino lehen testu inguru pixka bat. Ipar Euskalegia hezkuntza sistema frantsesaren menpe da, beraz 11 urte eta 15 urte artean ikasleak kolegioan dira eta horren ondotik liseoan 18 urte arte. Kolegioaren eta liseoaren artean brebeta azterketa dute eta liseoaren eta goi mailako ikasketen artean basoa. Lehen, brebetako azterketak euskaraz egin zitezken, baina 2017an zientzietako proba gehitu zitzaion eta frantsesa ikasleen horietara itzuli zen orduan. Brebeta euskaraz mugimendua, basoa euskaraz mugimenduari lotu zitzaion eta azterketak euskaraz sortu zen bi aldagiak batzeko. Hainbat elgajetaratze eta ekitaldiren ondotik, joan den urtean lortu zen zientzietako proba euskaraz pasatzea. Orduan, brebeta bere osotasunean euskaraz pasatu zuten ikasleek. Basoaren egoera ainitzez komplikatuagoa da. Izan ere, basoa ezin izan da inoiz osoki euskaraz egin. Hori salatzeko, Seaskako ikasleak Parisera joan ziren joan den hilabetean, Oksitania, Kortxika, Bretania eta Alsaziako ikasleekin batera. Azterketak hizkuntza gutituetan pasatzeko eskubidea erreibindikatu zuten, hizkuntza gutituen gaia aztertzen duten diputatuekin. Landergajok zuzendutako oialetxea dokumentala atera zen otsailean. Bertan, ikusten da nola pasatu zen joan den urteko basoko azterketa, eta nola zenbait ikaslek euskaraz erantzun zuten filosofiako azterketan, debekuak debeku. Urte luzez eta oraindik ere, ikaslek beren kesa adierazteko euskaraz erantzun dute frantsesez pasatzera behartuak ziren azterketetan ere. Ikasle horietarik zenbaitek azterketak utxe egin dituzte, ez baitzaizkie zuzenduak izan. Dokumentala ikusgai da AEKaren YouTube kanalean. Hain zuzen, Kojikak azterketak euskaraz mugimendua omenduko du aurten. Kojikaren etojerarekin Seaskako ikasleek deialdi bat zabaldu diete Euskalegiko ikastetxe guztiei. Lekuko hartzean, azterketak euskaraz aldagiau kaitea ondoan. Hau izan da dena gaurko, mil esker Urubia podcastaren lehen atala ikusteagatik, espero dugu gustatuko zitzaizuela, helduden hilabetean behiz ikusiko dugu elkar, beste gai baten inguruan ele egiteko, bitartean ongi izan eta laste jarte!